Mila esker, gurekin bat egin duzuen hori, eta lehenik eta behin barkatu, modu telematikoan zuekin biltzagatik ni, barrena dabiltzan virus oitakoren bat edo batzuk nirekin adiskidetu dira, maite mindu dira nirekin, eta hementxea dauzkat, gainetik kendu ezinek, eta beraz, etxetik ezin mugitu eta etxetik ari naiz. Nola nahi ere, importantena da, bildu gerala, eta gaur oso liburu garrantzitsua ekarri dugula, eta idazle oso berezia ekarri dugula zuen aurrera. Idazlea Neli Arkan da, edo esan da, Quebeken kanadiarra, zehatza esan da, Quebec darra, Lac Megantic herrian jaioa 1973an, eta Montrealen oso gazte, 36 urterekin, 2009an. Neli Arkan berez ezizena da. Erregistro zibilaren arabera Isabel Fortier zan, baina Neli Arkan zan liburuak sinatzeko bintzat, erabilen goitizena. Literatura ikasi zuen, literatura maila universitarioan ikasi zuen, eta ikasketa horiek ordaintzeko sartu hasi omen zen eskort gisa lanean, prostituta gisa lanean. Eta, esperientziaren ondorioz sortu zuen bere lehen eleberria, Puta, gaur aurkezten duguna, 2001an. Eta liburuak izan zuen sekulako arrakasta bere ala. Frantses literaturaren eremu guztian. Ez zuen argitaratu, Quebeceko argitaletxe batekin, argitaratu zuen Pariseko argitaletxe sona hondiko batekin, Seuil argitaletxea. Eta esaten dudan bezala, sekulako arrakasta izan zuen, berehala izendatu zuten Medicis eta Femine sarietarako, eta, akontezimentu bat izan zen, literatura akontezimentu bat izan zen. Aipatu behar da, novela honen oinarrian, edo lehendabiziko partea, da bere psikoanalistarentzako idatzitako ohar batzuk edo folio batzuk. Horiek daude Puta eleberriaren oinarrian. Gero handik 3 urtera, Eroa eleberria argitaratu zuen, berriz ere Femina sariko finalista izan zen. 2007an 3. eleberria, Aziel Hubert, aire zabalean, edo esan genezakina. Eta, 2009ko irailaren 24an, lehen esan dudan bezala, 36 urte zituela, Neli Arkanek edo Isabel Fortierrek bere buruaz beste egin zuen Montrealgo bere apartamentuan. Hain zuzen ere, telebista batean zuen hitzordua, baina ordu batzuk lehenago, ordu gutxi batzuk lehenago. Bera hil eta hilabete pare batera, hilabete batzuetara argitaratu zen bere eleberri postumoa, ja argitaratzeko prozesuan zegona berak bere buruaz egin zuen. Pagadi, Clefonen, alegia paradisua giltzura edo paradisua sartzeko. Hori da, labur, zertzela da laburretan, Neli Arkan edo Isabel Fortier zeintzat. Eta itzultzailea behar genuen noski, frantsesetik liburu hau euskarara ekartzeko, eta Miele Lustondorekin kontatu dugu, berak onartu zigun, gu pozik. Miele Lustondo dakizuenez, ofizio ugaritako gizona da, beti ere komunikazioaren eta testugintzaren unibertsuan, kazetaria, ikarrizketagilea, argazkilaria, idazlea, itzultzailea ere bai. Itzultzaile moduan 2 eleberri euskaratu ditu, guretzat, Alberdaniarentzat, orain arte, hau da 3. Lehendabizikoa izan zen Auschwitzeko tatuatzailea, Hilary Morrison,
Eta bigarrena, hiri zuriaren isiltasuna, Eva Saenz de Urturirena. Niko hain labur-labur editorearen ikuspegia emango dute liburu honi dagokionez. Eta hori egiten hasteko ekarriko dute, nire deituko dute laguntzera, Bertrand Bizage idazlea, eta liburu honen lehen editorea izan zena, Seil argitaletxean. Oso hitzaurre jakingarria idatzi baitu, hitzak zuten izenekoa. Eta hor berak, besteak beste, aipatzen du gauza bat, lotzen dana oso gertutik, sasi izenaren edo goiti izenaren kontuarekin. Neli Arkanek, edo Isabel Fortierrek, antzadanez, harreman bihurria zuen errealitatearekin esan dezan. Eta Bertrand Bizagek bi adibide ematen ditu bere hitzaurrean edo hiru. Lehendabizikoa, harrigarria, Nelik asmatzen du aizpa bat, aizpa fantasma bat, inon ere existitzen ez dena, edo existitu ez dena. Aldiz, ez du hitz laurdenik ere esaten, benetan izan zuen nebari buruz, itxasoan lanean ziarduena. Beraz, asmatzen du ez zuen aizpa bat, eta isiltzen du, isilpean gordetzen du, bazuen neba. Horrez gain, berak esateran aritu omentzen, puta idazterako edo argitaratzerako utzia zuela prostituzioa, eta, denok jakin dugu, eta Bertrand Bizagek horren berri ematen du, ez zuen utzia, egia esan ez zuen sekula utzi ofizio. Dena den ofizioak ofizio, Neli Arkan batez ere idazle bat da, idazle bat zen. Mundu anker baten berri oso modu gordinean emateko baliabide literarioak menderatzen zituen. Etzan esperientzia soiletik ari zan esperientzia hori literaturaren galbaetatik pasatu. Alegia, baliabide literarioak ezagutzeaz aparte erabili egiten. Autofikziozko liburu baten aurrean gaudela esan genezake. Autofikzioa zer den, zer ez den, noraino eta bar, ez gera eztabaida horretan sartuko, baina garbi esan behar duguna da autofikzioa izan, edo antzeko zerbait izan, garbi dago, idazleak berak oso ongi ezagutzen zuen errealitate gertaera eta pertsonaiak dituela oinarrian puta eleberriak. Baina eleberri bada, kontuz, ez da kronika bat, eleberri. Deigarria egiten da, hain bizi modu eta hain testu inguru bortitzean bizi izan da, eta gertutik ezagututa, nola ez duen ezerren kexan idazten, ez deusen eskean aritzen, ez du ezer zuritzen, ez du balorazio etikorik egiten, ez da balorazio sozialik ere. Deskribatu ere, apenas deskribatzen du, alperrik ibiliko da, morbobila asmo horrekin sartzen da liburuan, ez du izango morborik, izango du gertaera, bere eguneroko gertaerak, eta egunero berak ezagutzen zituena, baina ez du horrekin eraikitzen eleberria. Eleberria galderen gainean eraikitzen, bere buruari egiten dizkion galderen gainean. Neli Arkanek bereziki bere burua itaundu egiten zuen, bere buruari galdezka egiten zion. Bere psikoanalista, benetako psikoanalista, Patrick Cady zenekoak, esan zuen, eta idatzita utzi zuen. Eskatu zion Neli Arkani, edo Isabel Fortieri, eskatu zion emakumea tratamendu bila joan zanean, edo terapia bila joan zanean, eskatu zion nola eta ez omen ziren hasiera batean
oso ongi moldatzen elkarrizketan, eskatu zion zerbait idaztea. 10 bat folio idatzi zizkion Nelik, eta ona zer esan zuen eta zer idatzi zuen Patrikadik hoiei buruz. Galdetzen baldin badidazu, ea honek, alegia, folio horiek, terapian lagun diezazuken, ez daukat astarrenik ere. Baina orrialde hauek idazle batenak diren ez diren, horretaz dudarik ez daukat. Alegia, idazle baten aurrean gaudela. Horrekin oso estu lotzen da, unibertsitate mailako 5 adituk egiten duten hitzatzea. Hitzatzea aberatsa eta baita ere jakingarria. Hitzatzearen izenburua argigarria da oso. Neli Arkan idazlea. Eta honako hau diote Puta Eleberriari buruz hitzatze horretan. Besteak beste. Gizonen eta emakumeen arteko harremanei, edertasunaren tiraniari eta familia konstelazio problematikoei dagokienez, gaurkotasun handiena duen burua da. Bere idazkera, zirrikituz betea, zeharo joan eta etorrikoa da. Liluragarria. Bueno, hoxe nik esango nukena, lehen sarrera egiteko, eta Mieli pasatuko notitza bere ikuspuntua eman dezan. Ea ba, ondo? Gogoan daukat martxoan deitu zidela Jorgek, genuen beste agiriren bat tarteko, eta konversazioan galdetu zidan ea nola moldatzen nintzen, ea frantsesez itzultzen zer moduz. Eta nik azkenak, esan nionez, azkenak ingelesetik itzuliak ditut, komikiren bat edo beste frantsesez, eta horrekin batera esan egin zidan zertzen liburua. Idazle gazte bat, prostituzioan jarduntakoa, ulertu nuen orduan, liburua egina eta gero bere buruaz beste egindakoa. Eta horrek nire interesa piztu zuen. Etzen Auschwitzeko tatuatzailea, etzen Eba Urturi, zerbait zen, eta zerbait gogorragoa, eta behar bada nire trago gogorrak gustan zaizkit hori ere egia da, behar bada hori ere bai. Interesatu egin zitzaidan, eta galdetesan nion favorez bidaltzeko muestra bat. Orrialde batzuk bidaltzeko, eta irakurri, eta esango niola. Nik horlakoetan hartzen dutepea, beti izaten den tentazioa izaten da, baietz esatea, beralakoan, eta hiekasi dut, 24 ordu, 48 edo 72 ordu eusten. Naiz eta jakin, askotan lan hori egingo duela, baina pixka bat eutsi egiten diot. Bidali zidan, eta bidali bitartean ni ibili nintzen interneten arakatzen Neli Arkan. Eta horren eta gehiago interesatu zitzaidan idazlea. Lagina bidali zidanean irakurri nuen, ikusi nuen batetik idazteko, itzultzeko, korapilo bihurririk etzuela, irudi batera bintzat, eta baiet esan nion handik egunetara, eta bidali zidan da hasi nintzen lanean. Duela gutxi berriz, hasi nintzen, eta segitu nuen, 3 hilabeteko dedikazioarekin atera nuen denbora hori eta bidali nion Jorgeri. Gero etorri da zuzenketa eta edizioa. Ez dakit, liburua sartu zitzaidan barruan edo Neli Arkan bera. Ze itzuli bitartean bestea ere, beste liburu bat irakurri nion, Eroa, gaztelaniaz kasu hortan, eta begiratu nuen gainerako liburak zertan ziren, non ziren, eskuragarri nituen hori ere begiratu nuen. Eta bitartean interneten ikusten nuena, Neli buruz ikusten nuena, irakurtzen nuen, eta elkarrizketak aditzen izkion, eta bera bizirik balego bezala ikusi nuen. Orduan, interesa ikaragarria sortu zitzaidana, eta bestetik idazteko modu hori ez,
batzuek hitzatze horretan okrezpano batek esaten du okada bat dela, hortaz horrentxe izango dut, hitz batzuk esango ditut. Baina arrapaladan botatze hori, arauak ez betetzea, maiuskula, puntu, koma, puntu eta etenak, ez. Idazten du komatik komara, jartzen dituenean, orduan, irakurleari eskatzen dio aktibo izatea, eta hori kielagarri gustatu zaidan, etzen irakurketa pasiboa, baizik eta barruan sartzea, nork bere irakurketa egitea, norbera jartzea puntuak, galdera ikurrak, eta jolasa iruditu zaidan, eta naiz eta liburua oso mina izan, ikeragarri gustatu eta oso gustura egin duen. Jorgek esandako zenbait gauza berriz esango lituzke, así que ez dut esango. Baina atzo idatzi nuena irakurriko dizuet, edo helaraziko dizuet. Atzo, liburu hartu dut, neure kopiletan alegia. Nelly Arcan, Isabel Foctier, Quebec eta Montreal, puta. Udaberrian itzuli nuen eta ez dakit zer itzuli nuen ere. Gogoan daukat liburuak etzuela atalik ere. Ondoko paragrafoak dituela liburuak. Paragrafo luzeak. Eta autoreak Nelly Arcanek, komak baizik ez dituela baliatzen. Eta komak baliatzen ditu gogoak ematen dionean. Gainerakoak irakurleak berak ezarri behar ditu komak, puntuak eta gainerakoak. Eta ezarri komak nork bere buruan irakurri ala, pausak ezarri, testua ongi ulertu alizateko. Irakurtzen ari denari zuku ateratzeko. Narrazioa eta narrazioaren barruko esaldi eta perpausak behar bezala ulertzeko. Testuaz jabetzeko. Narrazioa hein handi batean bereganatzeko. Eta hortan, badu sarren handiak ez da, idazlea zeuzara irakurtzen duzulako. Kasu honetan bete-betean betetzen da hori. Idazlea zeuzara irakurtzen duzulako. Eta kasu honetan, zentzuz irakurri behar duzulako, interpretatu behar duzulako Nelly Arcanen idazkera hori. Eta narrazioa geureganatu nahi izan da ere, ez dugu zeharo lortuko. Paragrafoak luze, esaldiak komatik komara erraz ulertzekoak, baina paragrafo horien amaieran, bertsolariaren errematea egitera jotzen du Arcanek. Bertsolariak ala ere bertsoa azken puntuan burutzera egiten duen moduan, Nelly Arcanek bertsoa borobildu beharrean, argitu beharrean, ilundu egiten du. Paragrafo luzean, komatik komara joanez, zer ari den garbi ulertzen baduguene, paragrafo amaierako esaldia irakurri eta geure buruari galdetu behar izaten diogu zer esan nahi du honek, zertara dator. Eta horrela gertatu zaio zuzentzaileari ere, Michel Muruari ere, zuzenketa bidali zizkidanean, hau ez diatu lertzen, zertara dator hau, zer esan nahi du honek. Eta itzultzailea baldin bada egileirik ez ezagunena, are ez ezagunago da zuzentzailea. Beraz, mila esker Michel Murari bere lan ederragatik. Baina hori da, zerak Michele berak ez zuen ulertzen bukaerako lukainka hori zertara zetorren. Eta hitzatzean, liburu honen hitzaltzean, zera Jorgek esan duen unibertsitate aditu horiek ere, literatura irakasle horiek ere, gauza bera esaten dute. Naiz eta bukaerako gauza asko ez zaizkion entenditzen, baina hori da Nellyren mundua, o Nellyk idazteko duen modua. Eta horretan, Jim Thompsonek gauza bera egiten zuen, eta egiten du, egiten du. Bede liburuetan hori agari da, ari da narrazioan eta alako batean printza bat zertara dator hau. Eta eromen hori niri ikaragarri gustatzen zait, orduan bat egin dut Nellyrekin.
Gogoan daukat Neli Arkanek barrua ustu zuela liburuan, egin batean baizik behar bada, ez zuen ustu bere barrua, ze gero besterik ere idatzi zuen. Puta, okada bat dela irakurri dut, edo neure buruak esan dit, ez dakit. Gonbito bat da, nahi izan ezkero, baina goragaleak gaudenean botaka egitea guztiz gauza desatsegina bada ere, Neli Arkanen okada hau ederra da. Ederra zait neri. Eta eder izatearekin batera da garrazmina. Eta zeren gustu eta atseginetan badira bai nahi gabe, atsekabe, garrazmin, neke eta zereginak. Añibarrok itzuli zuen Axularren gero. Gogoan daukat, liburuak puta izena izanagatik ere, ez dela prostituzio generoan jartzeko moduko liburua, ez bakarrik prostituzioaz behintzat. Baina alaxe katalogatu zuten. Eta irakurri nuenean, hau historiarako. 2 orrialde luze, Durangoko uztari buruz datorrena, eta erraza da. Axalena hori da, prostituzioa. Eta ongi dago, ongi idatzia. Itzulitako saiakeren artean prostituzioa ardatz hartuta, June Mack eta Molly Smith sexu langile, feminista eta komunistek idatzitako ez fikziozko putazikinak itzuli du Amaia Astobizak, katakrak. Eta gai bera lantzen du Neli Arkan idazle kebektarak puta autofikziozko eleberriak Miel A. Elustongo itzulia Alberdania. Nik nuke jarriko prostituzio atalean. Bizitza atalean jarriko nuke Neli Arkanen puta, Neli Arkanen eroa, eta irakurri ez dizkiodan beste 2 liburak ere, seguru bizitza izenpean jarriko nituzke. Ez da prostituzio generoan jartzeko moduko, hori da errazena. Eta biderik errazena sekula ez da biderik ederrena. Eta erantzunik errazena ere sekula ez da azterketan emaitzarik handien ematen duena. Orduan, ez da prostituzio generoan jartzeko moduko libura nire iritziz, eta orduan ordainetan horrak kazetari zailduarentzako lerroburua. Puta ez da bakarrik prostituzioaz ari, adibidez. Edo beroarena kenduta. Puta ez da prostituzioaz ari, aldi batean prostituzioan jardun duen Neli Arkanen okada da. Baina bizitzari buruzkoa, hori dionik. Lerroburua politzen ari gara, ez da, fintzen, leuntzen. Puta bizitzari buruzko okada da. Gehiago. Gure grina guztiak ageri dira putan. Puta liburuan. Bizitzarekin eriotza. Emakumearekin gizonezkoa, sexuarekin atsegina eta desatsegina bezain bat. Edertasunarekiko morrontza. Gurasoak eta gurasoekin izaten ditugun goraberak eta gatazkak. Dirua, dirurik eza. Atzo berriz hartu nuen liburua. Puta itzultzen ari nintzenean Neli Arkanen Fall, edo eroa, hartu nuen bezala, edo interneten ageri den informazioa arakatzen jardun nuen moduan, haren elkarrizketak aritzen, harekin bat egiten, haren adiskide izaten. Neli Arkan, eta Neli Arkanen puta, Neli Arkanen eroa, Neli Arkanen obraz nahi dut, nire biblioteka 100 tituluko horretan dago, lehenbiziko aldiz irakurrin benetik. Eta behin eta berriz eta askotan irakurri, eta zenbat eta gehiagotan irakurri, eta 100 titulu horietako rankinean, orduan eta lehenago, gorago, aurrerago dago. Neli Arkan, Isabel Fortier, Quebec, 73, Montreal, 2009, puta, Fall, A ciel ouvert. Nire idazle kutunetan da lehen lerroa irakurri nionezkero. Beste lerroburu bat. Prostituzioaz margotu zuen bizitza
Nelly Arkanek, sexuz eta grinaz ez etzik. Bizitzaz ari zaigu, eriotzaz bezain bat. Gure munduaz. Eta, are gehiago, politikoki zuzena izan beharrik gabe. Borobila. Inork akaso kamerarik edo baldin badu? Nik igual, garri duzu ez gara lamukaeran, ez da, gurasoa, girua, pixka bat, igual noren agertzen diren beste giro, jende, politiko, pixka gero, gobernu kide batzen bari da, pixka bat, gutiatzeko jende bat, behar bere egiten diren, konbizteran batzuk, ez da. Usu kontrazalean, ez da, egiten ezagutzen, aldatzen emakume bat, aldatzen dira kalako elementu bat ere ikatuta. Ui, zera, niri galdera arrazak egin, galdera zailak. Entziklopedia bat da, galdetzen ari zarena. Eta bestetik ni ez naiz, nik ez dut, ez dakit distantziarik gordetzen. Zenbait idazle barruaino sartzen zaizkit, eta haien munduarekin bat egiten dut, igeri egiten dut, eta ez dut ura ere ikusten, orduan. Ura esan dut likidoa, ez? Ur likidoa. Orduan, hor sartu naiz, ni Nelly Arkanen liburu horretan sartu naiz, edo mundu horretan sartu naiz, eta mundu oso bat ikusi dut, baina bera ari da, bere ni horretatik. Da, mundu oso bat dago, gurasukiko ezintasuna, ekeinu bortizkeria, literatura zaletasuna, inteligentzia, unibertsitateko ikasle baten bizimodua, baina eskort lanean ari dena, oso lan novela, oso, zera eleberri esan dio Jorgek, eta oso gauza komplejua, oso mundu komplejua ageri du nire ustez Nellyk, baina nik alaxi ikusten dut mundua, oso gauza batetik simple eta bestik oso komplejua, ezin antzeman ezin, harrapatu ezin dena, eta horregatik irakurri nezake behin eta berriro, eta beti gustatu, eta beti beste zerbait ikasi, beste zerbait ikusi, beste zerbait eta hartu, eta gainera eskatu egiten dit, zerak neu idazle izatea, zera beste sarriren zera hori, idazlea zeu zara irakurtzen duzulako, honen irakurketa ez delako jarri eta irakurri eta komak eta galdera ikurrak eta elkarrizketak gideak nork bera jarri berritu, eta horregatik guztan zi oso gauza, oso jolas polita alde hortatik. Ez dakit, ez dut zera galderari erantzun, baina galdera zaila zen. Urrengoak galdera errazago egin. Nik gauzatxo bat ez eranztea, zeren beste hilo batekin makoa, baina zuk ni ipatu dukun idazkera. Nik oso gogoan dut, nik lehendabizi ezagutu nuen liburua ez frantxez ez bezik eta gaztelaniaz. Gazatera zan, hainbat urte, eize bat pixka galduta geratu zana, baina irakurri nuen. Eta momentu batzuetan nahiz eta etzulpena izan, momentu batzuetan idazkera efektibamente ematen du ez daukala idazle estrategiatik, baino badu, hain zuzen ere hori da bere estrategia. Eta niri gogorra zidan, eman momentutan, distantziak. Julio Cortázarren idazkera hainbat lanetan, adibidez, Rayuelako pasarte batzuetan, eta 62 modelo para armar,
liburu gogoan garriak. Alegia, irakurlea, orrialdea edo kapitulu bukatzen danean, egingo dio bere buruari, zuk Miel egin duzun galdera. Zertak datu edo zer esan du zehazki. Eta igual ez dago erantzunik, ez dingu erantzun, baino idazlearen baitan geratu da unibertso bat. Eta paisaje bat, eta bitzipen bat emateko modu impresionista bat. Nik uste pintatzeko era oso gertu dagoela batzuetan impresionismoaren teknikatik, eta beste batzuetan espresionismoaren eszenografiatik. Alegia, eta horrekin lortzen du, alegia, ematen du idazkeraren kontra ari dela. Nola baitere idazkera zibilizatuaren kontra ari dela. Hobe esan da, idazkera burgesaren kontra ari dela. Berak beste zerbait nahi du, alegia, gauzetatik hurbilago dagoen idazkera bat. Hori, uste dut, bilaketa hori zuela. Zera, nik ez dut zuzenbidea ikasi eta ez naiz arkaizkano. Orduan ez dut zuzenbideaz edo zuzenbidearen arabera Neli Arkanen defentsarik egingo eta ez dut egin beharrik ere. Neli Arkanek bere burua defenditzen zuen. Baina zerbaitek min egin dit hori da. Bada liburaz beste liburaren inguruan edo Neliaren inguruan min egin diren zerbait, esaterako irakurri duena, idazten zuen puta bat zen. Idazten zuen puta bat zen, idazlea zen Neli Arkan. Nik, Jorge esan du prostituzioan segitu zuela, nik uste nuen zera prostituzioa aldi batean egin zuela, baina idazlea da, ez jarri titulu horiek eta gero ikusi dut, eta liburuan ere hitzatzean, ukarazpanago edo hitzaurrean kontatzen da, Nelik bere buruaz beste egin zuen, beste batzuek egin duten bezala, aurten bertan. Eta ez dakit zenbateraino ez dugun zenbait lagun, zenbait persona horretara bultzatzen. Neli Arkani ze elkarrezketa egiten zizkioten, zertarako eramaten zuten telebistara, nola hartzen zuten? Edo jotzen zuten Jorgek esan duen zean morboaren bidetik eta zerretan nola. Neli Arkan gu bezalako xe persona bat zen, eta idazlea eta inteligentea. Eta ez dakit bere korapilo guztiak gora bera ez ote genuen, ez ote zuten batzuk eta bestek eta erabideek eta nola bultzatzen zuten batera eta bestera, bere buru hiltzera. Berbe da, hobeko genuen ikasi personak eta inguruan dauzkagunak zaintzen. Baina edabidek nola hartu zuten Neli eta Neliren lana, ez zai gustatu. Elki, besterik ez baldin badago, eskerrik asko berriz ere, eta gustatu zuen liburua. Ni esker. Hori da.